Grabatzen ari garen unean, gaueko 12 izateko 8 minutu falta diren honetan, Ezkurdiak eta Albisuk, Zabala eta Imazen aurka, Masters CaixaBank txapelketako 3. jardunaldiako 2. norgehiagokan, Berueten jokatu duten norgehiagokaren analisia egingo dugu. Pronostikoak hautsita garaipena Zabala eta Imazentzat izan da 22 eta 16ko emaitzarekin. Gogoratuko dugu, batetik, Ezkurdiak eta Albisuk aurreko jardunaldian galdu egin zutela, Peio Etxeberria eta Mari Ezkurrenaren aurka Larraintzarren, Zabalak eta Imazek ere galdu egin zuten, Ermuan Altuna eta Iztuetaren aurka 22 eta 11ko emaitzarekin, baita ere. Beraz, bibikoteak garaipen premian iritsi dira Berueteko norgehiagoka honetara, eta hasieran egonda batez ere partidaren garapenaren gakoa. Izan ere, 9-1 aurreratu dira Zabala eta Imaz. Ezkurdia kamuts ikusi dugu aurrean, baina batez ere Jon Ander Albisuk gaurkoan oso egun txarra eduki du. Atzeko kuadro horietan deseroso ikusten zen, pilotak galtzeaz gain gainera gozatzeko aukera izan duenean ere ez du gozatu, ezin jarriz ibili da pilotalekua, azkarregia egin zaio gaurkoan, pilotak ere oso azkarrak izan dira hasiera horretan, eta Zabala eta Imaz berriz, behar bada lehengo astean Ermuan ez bezala, Javi Zabala oso deseroso kamuts ikusi genuen, gaurkoan partida hasieran behintzat zuzen ikusi dugu, inungo distirarik atera gabe, eta Ander Imaz lehengoan oso ongi ikusi genuen, eta gaurkoan ere oso erregular jardun du Oiartzuarrak. Partida ordea gerora aldatu egin da, eta 12 eta 8 ipini dira aurretik lehen etenaldian Zabala eta Imaz. Izan ere, hor Ezkurdiak beste erritmo bat sartu du. Ezkurdiak aukera izan duenean une horietan boleaz eta alik eta gehien jokoa irautzen saiatu da, horrek Zabalari arazo asko ekarri dizkio, batez ere defendatzerako garaian eta bigarren pilotaka da horretara iristerako garaian. Imazek egoki jarraitu du eta Albisu esan daiteke zuzendu egin da, eta 12 eta 8ko hori egin batean albiste oso ona zen bikote gorriarentzat, batez ere partida nola joan den ikusita, ez Albisu oso galtzaile, Ezkurdia saiatzen bai, baina hasieran ere nahiko kamuts, eta egia esan albiste oso ona zen 12 eta 8ko emaitza hori. Gerora ere hurbildu dira, baina 3 tantura hurbiltzen ziren, baina bira ezin zuten hurbildu, eta ezin zieten presio gehigarri hori nolabait esateko sartu Zabala eta Imazi, Ezkurdiak eta Albisuk, tantoak egiten zituzten. Ezkurdiaren jarrera benetan oso aipagarria izan da gaurkoan, atzelariak ezin duenean agindu eta ezinean dabilenean hala ere nola atera dituen babak heltzetik, Arbizuarrak ikeragarria izan da eta oso aipagarria, baina hori egitearekin ez da nahikoa izaten. 15 eta 13 ere aurreratu dira, baina pilota esaten da askotan eta kirola orokorrean xehetasunetan erabakitzen dela, eta gaurkoan halaxe gertatu da. Joseba Ezkurdiak dena alde zuen pilotakada batean, aurretik ere kanpora joan denaren polemika izan da, nik uste pilota hori barruan izan dela hala ere, baina protestak izan dira. Joseba Ezkurdiak txokoan ez Zabala eta ez Imaz iritsiko ez zirela ederki utzi du, baina hormaren aurka jo ostean Joseba Ezkurdia bera jo du, eta ondorioz tantoa urdinentzat izan da. Halako gauzak Joseba Ezkurdiari bere ibilbidean zehar gertatu izan zaizkio. Gogoratzen dut binakako txapelketa batean 2 aldiz gertatu zitzaion, gainera txapelketa berean binaka lauterditik sakatu beharrean lautik sakatu izan zuela, eta abar, eta horiek askotan kontzentrazio faltaren zantzuak ere izaten dira. Joseba Ezkurdia pilotari osoa da, izarra hundietako bat, baina tarteka akats horiek, hankazulo horiek ere izaten ditu, eta gaurkoan zortea ez du alde eduki.
eta benetan hori Zabala eta Imazentzat arnasgune handia izan da. Javi Zabala asko sufritzen ari baitzen Joseba Ezkurdiarekin bigarren zatian, pixkanaka gainera etortzen ari ziren. Ander Imazek oso ongi jokatzen jarraitzen zuen, gehienetan albisuri bizkarra erakusten, pilota bizi mugitzen, ezker horman sartzen, atzetik ere defentsan ikeragarri ongi egon behar zuenean. Eta 18 eta 13 aurreratu dira Zabala eta Imaz, hor jada partida nahiko aurreratuta zuten, nahiko ongi, baina gerora ere Ezkurdia eta albisu pixkanaka gerturatzen joan dira, 16 eta 18, baina gerora Imazek errebotean pilotakada bat jo du, albisuk beste bat galdu du, eta Zabala azken partidaren azken zati horretan lasaiago jokatu du, eta lehen ikan zuen presio hori edo gainera zetozkienean eduki duen presio hori apur bat kendu egin du, eta ondorioz 22 eta 16ko emaitzarekin amaitu da norgehiagoka, gainera Javi Zabalak amaiera bikaina eman dio norgehiagokari, horrezker hormatikan oso zaila zen jokaldi bat egin du, eta garaipen garrantzitsua Zabala eta Imazentzat, honen bestez sailkapenean une honetan Ezkurdia eta albisu punturi gabe daude, alarma guztiak piztu zaizkie veteranoei, aldiz Zabalak eta Imazek bigarren puntua eskuratu dute, eta noski beste aurkari askok partida baten faltan dauden bezala, kasu honetan Zabalak eta Imazek bigarren puntu horrekin batera liderrekin, hau da lehen postuan daudenekin ere, berdindu dute. Hauxe beraz gaurkoz esan beharrekoa, hurrengoan gehiago izango duzue, tartean ongi izan, agur.